Sorionak garaipena Iruñarreko izulean, ez da toki txarra lehenengo garaipena lortzeko. Ez, bat ere ez. Gainera, bueno, etapa hau nahiko gogorra airearekin, egun osoa eskapadan, eta bueno, oso pozik bai. Esalditik irabaztea berez ematen zu garaipena honi ez? Bai. 10. Kilometroan edo eskapauta, eta bueno, hor aguantatu dut aurrean, egoinin ere, nahiko gogorra dela, eta bueno, oso pozik. Sentsazio garaipena lortuta. Gaizki ospatu duzu, sinestezina zirudien, baina ze sentsazio dituzu? Bai, sinestezina irudite zait. Ez dakit, atxo bukatu nuela azkenen tarikoetan, eta bueno, horregatik, sinesten bai. Bihar eta etzi, orainik ere itzuli erdia falta da. Ikusi dugu Odei Muñoz indartsuenen artean duzuela, taldekidea. Alinko taldea talde indartsuenetako izan daiteke, nola jokatu behar duzue? Bai, ni lagunduko dut Odeiri alduan guztian, eta bueno, ni jarraituko dut korritzen dudan moduan, hor dena emanez. Zorionak. Eskerrik asko. Ikez.